never made it. Chicos, ¿qué os hace este cine? Ni asteburu honetan, lan. Dute zer egin. Pues yo como tengo partidos, tengo todo el fin de semana con fútbol. Vale, es que Bai? Joder, qué bien. Sí, ¿por qué no ves este puente de juntos a esquiar? Ay, yo tengo libre. Vale, bilatu informazioa. Ay, vamos a buscar. Vale. Geldi. Badakizu ez ez euskaraldia? Do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Azaroaren 23-tik abenduaren 3 arte doa eta 11 egun egon behar dira euskaraz hitz egiten ala sairatzen. Hizkuntza ohiturak eta harremanak indartzeko eta bultzatzeko. Euskaraldian 2 rol nagusi daude. Hau bizi. Belarri prest. Lehenengoa, hau bizi, nik euskaraz hitz egiten badut eta ulertzen badut, euskaraz hitz egingo dut. Eta bigarrena, belarri prest, nik ez badut euskaraz oso ondo hitz egiten, baina ulertzen dut euskaraz, entzungo dut euskaraz. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Barkatu. Badakizu zer den euskaraldia? Bueno, Euskaraldia 11 egunetan zehar egiten den ekitaldia da eta euskaldunok euskararen erabilera sustatzeko erabiltzen dugu eta bere erabilera nagusia izango da euskaraz egiten ez dutenek normalean edo ez dakitenek bultzatzen saiatzea dakigunok erabiliz eta sustapen hori bilatuz. Badakit zer den euskaraldia. More than this. Bueno, tengo algo entendido, pero todo no. Eta zuk zer zara, hau bizi edo belarri prest? Yo soy más belarri prest. Orduan ez duzu inoiz hitz egiten euskaraz, oso gutxi. Etxean lagunekin, bakarrik unibertsitatean ia, eta listaketa listo. Bai, bazkerrik asko, ez horregatik. Ni hauz bizi naiz. Batez ere nire lagunekin eta gurasoekin hitz egiten dut. Eta normalean ez duzu hitz egiten zuen lagunekin euskaraz? Bueno, a veces suelo hablar con mis amigos, con la gente del equipo, con mis padres no porque no son euskera, pero bueno, sí suelo practicar el euskera. Orduan ez duzu inoiz euskaraz hitz egiten? Bueno, a veces sí que es verdad que suelo utilizar el euskera sobre todo en la universidad, con la gente del equipo y con mi entorno de amigos, pero nada más. Ikusi duzu ere? Jendeak ezagutzen du euskaraldia, batzuk ulertzen dute, eta besteak hitz egiten dute, baina azkenean, zer da garrantzitsuena? Nire ustez, biak dira, eta zuk zer zara, hau bizi edo belarri prest?